Atera mihia. Ez itzazu hitzak gorde. Atera mingaina, erakutsi lasai. Atera mihia. Zabaldu ezazu basoa bailitzan. Atera mihia. Legatuan jaso duzun oihana. Pago haritz eta urkiz jantziriko antzinako basoa. Bidezidor eta errekastoz josia. Bizia, jostalaria. Zaintza eta mantenua behar duela ahazteke. Atera mihia. Erakutsi ezazu. Atera mihia. Atera kanpora. Utzi bertan bizi diren hitzei animaliak bezala korrika joan daitezen. Adarretan pausatzen, errekan bustitzen, hegan egiten. Atera mihia, erakutsi zeurea. Zertarako ezkutatu oreinak ehiztariei nola? Miazka itzazu kaleak, milikatu hormak, busti itzazu zeure lengoaiaz. Busti zeure listua, zure umeen musua. Animaliek egiten duten legetxe, berea dena markatzeko. Atera mihia. Hau da nire territorioa, hau da airean marraztu dudan bidea, hauek lokatzez zipriztindutako oinatzak. Hau nire etxea. Mingaina harro. Atera mihia. Erakutsi mingaina harro. Heldu haurrei eskutik eta zoaz mendian barrena. Erakutsi mihia. Zuhaitzek zabalduko dizute bidea. Bilatu euren adarretan saltoka, katagorriak, urtxintxak, katamixarrak. Atera mihia. Jaso, gaztainondoen, ezkien, ametsen orbelak. Gorde, eskurrak eta gaztainak poltsikoetan, gutxien uste duzunean, eskuetan estutu behar dituzunerako. Atera mihia, igo ezazu mendia balitz bezala, egizu tontorra, hobe lagunekin bakarrik baino. Zure adinkide belaunaldi eta baita bidea erakutsi dizuten nagusiagoekin ere. Osatu mendilerroa, mendiz mendi, non ibili izan dezazun, non galdu, non babestu. Sortu mendikatea. Erakutsi mingaina harro. Atera mihia. Ekialdetik mendebaldera. Irten daitezela berbak paseatzera, ez daitezela joan kontrako eztarritik, ez utzi zintzurrean trabatzen hartzaren kobazuloan lo. Atera mihia. Utzi tximeletei bezala, hegan ateratzen. Izan daitezela mitxeleta hegozabal, izan daitezela Mari Sorgin mitxirrika, jainkoio altxabili txilipataina sorgin oilo, kalapitxi bitxilore pinpilin pausa. Ez dadila oihana, basamortu izan. Atera mihia. Goazen baso eder horretan zehar paseatzen. Hizketaldi guztiak dira pasiera, elkarrizketa guztiak bidaia edo ibilaldi. Eskain iezaiezu baso bat umeei, etxeko eta lagunei. Arnasa hartzeko oihana, ibiltzeko mendia, geldigune zein arnasgune, bizia, berdea. Zuhaitz batera igo eta handik munduari begira jartzeko.